Eta podcast horrek bagara matza pentsatzera, bueno, iraganeko historioi gurean pisu asko dutela, askotan historia oso gertukoa ere, hola pixka trakez xamar gogoratzen dugula, eta gure iragan ezain hurbilek hori, akaso zuzenean bizi izan ez dugun hori kontatzeko ezinbestekoak izan dira gaur hemen gurekin ditugun bi emakumeak. Bigarren kafearen lehen denboraldi hartan, etxeetatik eta pandemian abiatu genuenetik gaurdaino, euren 80 piku urteko esperientzia hori gurekin elkarbanatu duten emakumeak, Lia Manin aipatzen zenuen, ura bezalaxe, eurak andereñoak, esan genienean bata besteari bigarren kafearen bueltan elkartu nahi genituela, orduan jakin genuen, gaztarotik ezagutzen zutela elkar, irakasle izateko ikasketak elkarrekin izan zituztela, eta elkarrekin izan dutela beti bizitza hobetu egiteko konpromiso eta borrokarako sena. Kontxita Beitia eta Amari Miogalderentzat gaurko txalorik bereziena. Kontxita, Marimi, gaur... Gorria eta berdea. Zuek, hola, hausaz eta kasualidadez ezer ez duzu egiten, ez da? Ez. Beti dago egiten duzenaren atzean hausnarketa bat, bizitzaren hausnarketa. Abanontzia ipatu dugu, gaur ez da eguna kontatzeko, baina Kontxita Beitiak oso lotura estua du abanontziarekin eta bere senide bat han egon zenaren uste ezin konprobatuarekin, ze zoritxarrez ezin dugu konprobatu, baina indizio guztiek hortara garamatzate, gaur Kontxita eta Mari miri eskatu behar diegu zerbait oso zaiatena. Eta da, labur aritzea. Baina, noski, nola egin hori, hainbeste bizi duten bi bertsonekin. Ez diguzu denborik ematen eta esateko. Ez protestatu orain. Urbildu mikrofonoa onda ora, Urbildu mikrofonoa ora. Oan txegatoz, azkeneko utxunea betetzea, oan ere. Kontxita Marimi labur-laburrean galdera eternala izan litekeena. Bai. Konturatzen altzarete, ze garantzitsua den guretzat, zuen testigantzak, zuen iritziak, gaur bizi duguna zuen begietatik bizitzea. Jabetzen zarete, badakizu hori? Bueno, pensatzen dugu pixka bat, ez? Bai, nik uste bai, ez? Zeo zerrena izango dula zergatik gaizu, ba. Beida. Hemen gabiltza den antartean, eta orduan, seinale, bai. Zeo zerren indarra bat dugula. Horregatik etorri gea horrelako ilusioakin, Eguna pasatzea, holako leku zoragarria, horrelako lagun maitagarriak. Baina maitagarri, eta oso ezagunak, aspalditik, eta aspaldin ikusi gabeak. Bueno, zoragarria. Zoragarria. Bueno. Mila esker. Aizue. Aguantatzagatik urte osoan. Zuek ez dakizu ez komediak izate ditugun, hau kontatu egingo dugu, Juri. Bai. Bigarren kafean dena kontatzen dugu, batzutan gehiagi. Baina, Kontxita eta Marimirekin tartea dugunean, eta normalean tarte hori izaten 10 minutukoa, irratietan bizi den, ez, gutxinez 25 minutu behar izaten dira. Eta Goiurik esate dit, baina zu egon zaitezela, soilik zuk dakizu, mozten. Gure amonak mozten. Goiuri ez da atrebitzen zuekin, Kontxita Marimi. Nire nahi zausertzen, eta orduan esaten diot Inigo mesedez, lanak banatzen ditugunean, Inigozuk egon behar duzu, momentu horretan, ze bestela, nik ez nituzke etengo, eta hemen egongo gineke. Ez gera konturatzen, eta jarraitu egiten dugu, ja hartu dugu martxa, eta. Ja, behin hartu ezkeo, ja jarraipena, eta ordu bete, eta 2 ordu ere pasako genituzke. Bueno, batzutan jartzen dugun zerrendak potenteak dira, Zuek badakizu zer den Kontxita eta Marimirekin hitz egin esan, bueno, hilabete ontako gaiei helduko diegu. Eta izan litezke ez, kilometroak izan da, edo herri urratsi izan da, eta gero, aizue, gastronomia sari bat eman diote ez dagin hori, eta ez, izaten da. Hitz egin nahi dugu, ze, Hortuzar eta Estebanen artean dagoen tensio horren atzean zerbait badago. Ostras! Bueno, gaur, Oiana etorri da, kaso bera gehiago dakien guztia inguruan, eskerrik asko Oiana gurera albiltzadatik, bide batez. Horrelako gaiak izaten dira, ez? Edo nahi dugu hitz egin memoria historikoaren inguruan, edo nahi dugu hitz egin memoria historikoaren gai honen inguruan eman den pauso txiki hontaz, baina guretzat oso garrantzitsua da familia honek hau eta beste lortu duelako. Ez zarete makalak izan, eta ez zarete makalduko jada, bikote. Asko beharko dugu makaltzeko. Haupa, Marimi, hori pensatzen. Gauza bera pensatzen denik ere.
Beraz, hementxe gode. Borrokarako Zute prest. gurekin kontatu, ez dugu ez esango, ez? Ez dakigu esaten ez. Ez dakigu esaten. Guk ere nik iten debin beste lehen osan dezun horre. Mai Gorostia bezala. Bai, eta gero ezin dut. Mikel Urdangarin bezala orduan. Indet, bakar batzutan bai. Bai, baina Mikel bezala zu ere horrelakoak egiten dituzunean, berdin maite zaitugu. Asko maite zaituztegu, Conchita, Marimi, benetan, asko maite zaituztegu. Oso berezia da gure irratsaioan zu bezalako bi pertsona izatea, kontatzen diguzun elkarbanatzea, gurekin, eta konturatu gabe, askotan ezkara konturatzen irratiaren pareto horietan Euskal Herria guztiarekin elkarbanatzen duzuela. Beraz, mila esker, eta gero, ardokopa baten bueltan, ospatuko dugu 1000. saio hau ze oso zuena ere bada. Bueno, bukatu beharko dugu sanez zorionak, lehenengo, eta gero, denai dire eskerrak, onbeste jende men aurrean, bestetan egongo dira irratian, edo atzetik, edo entzuten bigarren aldin, edo bigarren kafe hori, eta gaur berriz hemen zaudete denok, eta ja ezagutu gaituzue, eta guk ere baita. Ja. Eta gainera ez gara horren zarrak, ez da? Ez. Bakarri Zaudete 85 urte ditugu biok, Zora garri zaudete. 85, hori zer da? Bost gutxi, Ez? Gazte? gutxi da, gutxi. Oso Bi gutxi. bost datorren astean ditu. Bueno, hau da momentu. Conchita, Marimi, mila esker, zoazte berriro olkira bueltan, Bueno, eta... venga, astindu. Aupa Euskal Herria! Aupa, gora Euskal Herria! Askatuta! Ez zaio nahi gustatu belarrik itxi. Eta ez duena gaitu belarrik itxi, ez da egiten zun diozu.